jarri nituen, eta ni gelditzen nintzen kapuan. Bueno, denik izan nituen fotografoa izan, bueno, haizu, hemen izkinak jatzen eman ez ataratzen ari azuta. Bai, izkinak jatzen mari emazea, baina jari oso izkinak izan. Bueno, jarri nintzen da, atzera azuta, bai, atzera zaitut. Hola zeiten dut. Hola ina da, oroitzapena bezala. Txirrikan oroitzapena bezala. Hola, atzera, bai. Ni orduan Donibane bizititzan. Eta urtean behin, bazian gizon batzuk, bilkura bat egiten zuten. Eta bilkura hori izaten zen bazkari eder batein, eta ni bilkura hortara joaten nintzen. Jakin nahi nun, haiek egiten zuten bilkura hortan. Nola arrelatzen zian, zerbait egiteko Euskal Herriaren alde. Zatik, ni ahara joan nintzen, hemendikan eskapatuta, baina Euskararen alde, aleginak eginaz. Nik segitu nun bateri eta bestiari galdetu. Apaizairire bai, eta tabernetan. Endaiatikan zuberoaino, iratiko benditi pasata, tabernak, elizak, zian nire kutsua bersolara jabilatzeko. Hor katatzen dute. Urrengo eurinean, joan nintzen makinena. Argire galdetu nion, beste bersolari gezautzalek, makinen. Ez du niora zautzen. Ni txapelketa bat biardet Donibane loitzunen, eta han bildu biardet txapel bersolari aldetan gehiena. Oain daño bilduta dauzkat 6 bersolari, baina gutxi dira, gehiago biardet. Eta zurekin 7. Bai ni joango naiz, esan zian, ni joango naiz. Bueno, eta Salvadorrena nola ingo dugu. Nik nahi neoni Juan Salvadorrena, bilatzea, ez nekin, ez horra, ez txarra, ez nekin zertzan, ez zer ezaguna, inon ez zer ezaguna, beste aldian ez zuten ezautzen. Etxetik apora oso gutxi atera zer. Bilkura hartako presidentiak esan zian, gaina hemen ez dago bersolaririk. Esan zian, 16 bilatu nituen. Batzuko nahi beste atzuko bira gara, Makinda Salvador. Euskal Herriko onenetakoak zian.
joan nintzen Zizurkil izena duen herri txiki batian. 1888an. Nire aita zen herriko praktikatia, eta ama herriko maestra. Eta aita naparra zen. Mendigorria izena duen herri txiki batekoa. Eta arek sortzetikan etzekin euskararik, bat ere. Baina ikasi zuen. Bueno, beharrekoa zeukan, zatekan praktikatia zen eta joan behar etxetik etxera, eta etxetik etxera joanez, nola ez egiten erderarik, euskaraz egin behar zuen. Eta ikasi zuen, oso ondo ikasi zuen. Baina gurekin etxean ez gendun izbat egiten euskaraz. Ba, eskola partikularidade bat zeukan. Euskaraz eitia galarazia. Eta ba niri entzuten bali badiazu, nik kalian herriko mutilekin ikasi detalako. Herriko mutilekin ez neko, behak ez egiten zer erderarik. Behak itziten zuten euskaraz, eta nik ez dugu mesterre behek, berak euskaraz mintzotu behar duen. Medikua ikasten hasi nintzen, ne aita praktikatia zen. Eta hartu emanak horiekin, niri afizioa sartu zitzaidan medikua iteko. Eta beste gauz batek behi bazan. Nik kontuatzen nintzen, nik gizon txikian nintzala, eta gainera ez oso figura honekua, neska batekin nintzaiteko, eta konferentzen zu. Eta nik izan nuen, bueno, hemen nik zerbait lehen neskak hartu emanak izateko gola, zerbait izan behar dut nire baitan. Zerbait edo mediku, edo abogadu, edo olako zerbait. Eta nola nire etxian, nire atxagaxuak praktikantia zen, ez dut diruik niri ikasten jakusteko, tapatzeko. Etxetekan, hastian bospezeta uste dut bilatzen zizikiela osabak, izahuak. Baina, ez ditu gaioin, baina hori behak ustezu nahikoa zala bizitzeko. Eta bospezeta bilatzen zizikiela, nik ez da nion, ez da posible hori, baina izahuak. Nik ez dit gaio man. Bueno. Ego ere nik alegin inorreri ezer gabe karrera bukatzeko. Ni Zaragozan ikasten un mediku bezala, eta ni konturatzen nintzen ez nola bateia ikasten. Ez gero nik pasan ditun Zaragozan zenbat, 2 edo 3 urte, eta gaixoik ikusi gabe. Niri sartu zitzaidan Bilboko ospitalea joateko gogoa. Zertikan horrek jaitzen zizian 2 gauza. Bat, nire aitak egin zezakena egin, diru pixka bat izan. Eta gero, ikasi. Beida, ni Zaragozatik etxea ospitalera etorri nintzanean, egun hartan bertan periodikoan irakurri nun barkutako jendiakin mediku izateko,
behar zala pasa konkurso espezial bat. Eta nik nire laguztegiari esan diote baita, nik konkurso hau pasa behar dit. Nik mundu ikusi behar dit. Eta nik izatun, bueno, konkursua pasatzea. Bartzelonan pasa behar genuen konkursua. Mediko bezala, pasarun oso viaje polita inun. Espainiako puerto guztiak pasa initu aurrena. Eta gero, Bigotikan, Canarias, Hortikan, Habanara. Lehenago hilabetien, mediku urte guztian, baino gehiago irabazten nuen. Ni Zarauzan nintzanean, zan un total kontrastea zan. Ni euskalduna, da euskaldunen ohitura guztiak, eta bestiak espainolak. Eta erdaraz hitzaiten, eta erdaraz Sevillana kantatzen, klaro. Normala eta guk euskaraz. Orduan, kontrastea bat zan, netzako. Eta kontrastea horrek asko ez bindu, baino efektu asko intzian. Hoizera da hemen espainolez hitzein, espainolez kantatu, espainolez, dana espainolez eta ni euskaraz. Zer da, hemen dago zerbait diferentzi bat. Badago diferentzi bat. Diferentzia bali badago, azaldu behar dugu diferentzia hori. Eta nola azalduko dugu? Era askotara. Eta hori, diferentzia hori ikusi nun Bilbon. Orduan nintzen abertzale bai. Orduan bi hiru lau zauden. Sozialistak, republikanoak eta abertzaliak. Eta abertzaliak ere bi klasekoak zian. Batzuk ezkarrak eta beste batzuk eskubikoak. Eta dudazkoan egon nintzen. Ezkarra joan, eskubira joan. Eta azkenian, pentsatu nuen eta nire sentimentuekin hobeto etortzen ziala eskubitarrak. Baina ez nuen kompletamente ulertzen eskubitarrak izatia. Eskarrak izatia asko konprenitzen nuen. Eta dudan egon nintzen, bateak joan o besteak joan. Baina azkenian desditu nuen eskubitarrak joatia. Eta nintzen Eusko Gaztelera. Ni izan nuen, nintzen 2 urtean lehendakari, Eusko Gazteleran lehendakari. Gu ginen irrati baten atzetikan. Eta nik hori planteatu nuen, orduan eskatu behar dugu, da eskrito baten behar dugu, hemengo irratiari, hastean atzale bat, ordu bat, eta bantzioten. Amaia nik eman duen Barcelonara. Euskarazko obra bai, euskaraz eskribituta zeuden obrak bai. Joan izan zeana, guririna. Guriri orduan udara pasatzen zuen Donostian. Nun bizi izan, esan ziaten, da joan izan bere gana. Guriri, pues vengo a pedirle a usted un favor, que espero que no me negara. Vengo a pedirle a usted permiso para que nosotros, el Orfeón de Eusko Gaztedi, pueda representar a Amaia en Barcelona. Eman zian, eta eman genuen Orfeonia, abesbatza, Barcelonara. Guretzako propaganda izugarria da, liseuan, Barcelonako liseuan, opera Amaia ematia. Nik dagala sentitzen nuen. Bueno, gauz asko ingen ditun, baina principalen abakizu zein izan duzan, nik egin nuen filma. Hori izan duzan. Hori nik egin dian gauzik principalen atakoa da. Nire aurretik ez duen inorkain filma bat. Ez zan atrebitzen, ez zitzaion mura etortzen, ez dakiz zer. Baina inorkezun filma bat egin,
eusko historia kanpora eamateko. Inorke. Nahi okurritu zitzaidan. Irlandan izan du nintzen. Eta handik etxerakoan, hemen Eusko Gaztein eman duen hitzaldi txiki bat, esan ez, han nola pasatu zen dena. Eta orduan, burutu zitzaidan, baina hemen nik oieire hitzez esan beharrian, nik esan dena, ez alitzake hobie izango, zinean ematia. Eta zinean detaile gehiago eta hobeto propaganda hobia ingoen duke. Nei Eusko Gazteiako lehendakaritza hartu nunien, niri propagandako gauza burutu zitzaidan, segitun. Eta aberri egun etorri zanean, joan nintzen Barcelonara. Eta joan nintzen Barcelona idea batekin. Etxe batekin eta bestiekin itzain, ia etorriko liaken Donostira, eta ia sekondiziotan, etorriko liaken Donostira, nik esaten joan gauzak filmak hartzea. Soinu bakin, esan nien, soinu bakin. Zama kostako zait, zuri batzia. Esan zian, honen beste. Eta gero nola esan joan nik ikusi behar nuela zure teknikoa nola lan egiten du, ia ona hotxeara egiten du, esan joan, beira, guk aberri eguna daukagulako egunetan. Eta oso egun ederra da, zatik gauza asko izango dira ateratzeko. Eta oso egun ederra izango da, probatzeko gero, nik ikusteko hemen ia nola ateratzen du. Beira, hasi nintzen Donostin. Gero segitu nuen Bilbon. Gero joan nintzen Vitoria, Gasteizera. Eta gero Eibar eta Irun eta Bermeo eta toki askotan eman. Gerra hasi zanean, Donosti sartu zian nian, bilatu zuten hori gure idazkaritzat. Eta segitu nerrein zuten. Komisio bat jarri zuten, Komisión de Guerra. Eta niri izan zeaten joateko. Eta nik esan nuen, ez zaitu iruditzen hortako dan gizonik egokiera nahi naizenik. Ni probaiteko joango nauk. Eta joan izan komisio hortara. Eta komisio hartan negola, Debako alkatia, goizeko ordu bitar, komisioan. Nerekin itzein naizula. Bueno, errandorena, hemen gauzak gaizki ziaztik, zeba. Itziarko apaisa hilin ditek. Donostin asko eta asko gabian, gauza eta asko hau hildutela. Beste kalian hau hildutela, urrengo kalian hau hildutela. Gero handian atera nintzen, familian eukan iparraldean. Eta joan nintzen iparraldea. 87an, atera nintzen Bilbotikan.
hola, pasa egon du, bastante denbora, eta azkenean, etorri ginen etxea. Eta gelditu zen atian, hola, nahi behira, eta Dandorena, ¿sabe usted lo que le digo? Que para buscar San Ignacio, el mejor es usted. El mejor San Ignacio es usted. Bueno, pues yo estoy a su disposición. Ez dut diru ikizan, ez da arreglatu soziedadiakin. Ez da arreglatu. Eta ez da ni pen hartu nun, pen hartu nun. Sortu zen Europako gerra. Eta Europako gerra etorri zanean, dentista bateri joan zitzaion laguntzaile bezala zeukan dentista, eman zuten, mobilizatu zuten. Orduan, bera gelditu zen laguntzailei gabe. Eta horrek esan zian, bueno, nahitek nerekin lan nahi egin, nahi dentista joan zaidak, eta zulu hori betetzea, nahi bale baikatorri, posibiliak etorri nire etxea lanea, eta ez da bai, kontentu. Eta gola, bere etxera zen izan lanian, dentista bezala. Ba ez pare, ez dure etorri nahi honea. Seguru nintzen, karzela sartuko nintzela. Nere adizkideik handina, aitzol zan. Eta sartu eta segitun fusilatu zuten. Ni seguru fusilatuko nintzela. Ezkondu nintzen, 30 marrekin. Bai, nire handia oso gaztia zen, Nire handia, uste izkitzula 18 bat orte. Nik 30 mar. Ni aitoan nintzen. 8. Asko. Batez ere guk egin ditu bezala zeian beste aldian, erretik kanpora, 8 izateko asko da, asko da. Ni pelota pelota gustatzen zitzaidalako txiki teikada. Niri esan bali maziatia da 10 urte nitula, 6 miliar nun mundu buntan, esango nula pelotari izan nuen nahi. Asko gustatzen zitzetan. Eta hango zizuliko baserritarakin, sospatzuk iribazitzen ditun. Eta horreatik ez pelotaria. Pelotaria naiz, baina pelotaria afiziozkoa, ez profesionala. Profesionala izango nintzen nik korputz eta indar handiua izan banitun. Korputz handiua izan banun eta indarra ni profesionala izango nintzen. Banitun bia nahi profesionalak. Egun batian, Paristikan etorren nintzen doni manera. Eta nire familia mentzeon. Eta kasualidadez, aurrean periodikoan neukan. Eta periodikoan irakurri nun, el domingo que viene en Arraioz se va a jugar un partido a Guante. Oi? No, baina, nik irakurri ditut pelotako liburuak, eta denak esaten dute joku hau galdu bat daola. Ez dala gehiago jokatzen. Hola, ala batekin, joan izan Arraiozera. Festetan jokatzen zuten, festetan. Joku hori, oen dela 100 urte galdu zala, 100 urte. Baina ordu arte,
ez da beste jokatzen, ez palaz, ez estoz, ez da beste jokuik ikusten, hori bagarri jokatzen zen. Eta jokalandiak jatzien handiak, oso ederrak. Bueno, nahiko izan uzan, ja urrengo urteako, ja formatu zian 3-4 herri. Formatu zuten ekipua eta 4-5 herri izan bazian. Eta aiatu zian jokatzen 16 ekipuaino. Nik ez panun gustatzen zaidana zitzalako, ez dure higo eindean erdilare. Nere bizitza bastante ondo joan da. Suerte handia izan dut eta bastante joan da, bastante ondo joan da.